bizitzak eta jabetza pribatuak pertsonen bizitzen eta eskubideen gainetik jartzen direla, osea, jabetza pribatuaren eskubide hori gainontzeko eta oinarrizko eskubideen gainetik jartzen da. Eta hauek tira ondorioak, ez? Eta, bueno, hemen gertatzen ari dena hori da, azken finean Bilbo postalezko Bilbo honetan jabetza pribatuak pertsonen bizitzen eta eskubideen gainetik, oinarrizko eskubideen gainetik jartzen direla, eta hauxe da gertatzen dena. Etxe bizitzak behar ditugu, beharrak dira, bizitzeko behar ditugu. Hori atestu ingurua, ezin ditugu etxe bizitzak erosi, baina etxe huts pila bat dute Bilbon. Oraintxe bertan ez daukat zenbakia, ez daukat kopurua hementxe, baina pila bat eta pila bat eta pila bat ditugu Bilbon huts. Xabira Kristainen sententziaren harira entzun genuen gobernua esaten, gobernu honek nolabait errespetatu egiten dituela, ez? Epaitegien ebazpenak eta hamarkadak pasa ditugu, entzuten, legea betetzeko dago. Hala, esaten diguna da, bete dezatela. Herri Sanferminen bultzatzaileok haserre gaude. Iruñeko udalak Alde Zaharretik bota gaitu. Udal ordezkarien argudio nagusia Alde Zaharreko bizilagunei eragingo litzaizkieken eragozpenak ekiditeko ustezko helburua zen. Herritar guztiek gozatu eta deskantsatu ahal izanen duten festengan sinesten dugu. Hala ere, ezezko borobil bat jaso genuen berriz ere maiatzaren hasieran. Udal honek oztopo gisa ulertzen ditu Herri Sanferminak, eta horregatik ikustezin bilakatu nahi gaitu. Udalaren ezezkoen eta baztertzearen ondorioz, programa hau bere horretan, bertan behera uztea erabaki dugu, eta txosnagunerik ez jartzea. Hori bai, horrek ez du esan nahi, Herri Sanferminak desagertuko direnik. Gure balioak erdigunean jarri eta aldarrikatuko dituzten festak ospatzeko beste modu batzuk bilatuko ditugu. Haserre hori, Herri Sanferminetako aldeko indar bilakatuko dugu. Lanean jarraitzen dugu, datozen Sanferminen berezi hauek, benetako loraldi herrikoi bat izateko. Gaur, salbuespen bezala, etxeko lanak egin den ator. Ez dugu Sánchezen ez dakigu zerri buruz hitz egingo, badakizue inflazioa, argindarra, gasa, hipoteka variable hautatu zen dutela. Lasai, bikain joango zaigula, ez, horri buruz ere ez, HTaren lotura eguneri buruz ere ez, nola EHZ eta Torrella, Sanferminak, Herri Sanferminak ez agigun nondik hasi. Aizue, eskema bat egitekotan, guazen garai bateko kontzeptuak berreskuratzera? Asteko eta den, jagoikoa eta regezarra, ez, rege eta jarrai. Regean jarrai LPA edo proiektua sortu zen etxean konfinaute egon ginenean, apurtxo bat ezin gara geldirik egon, ipurdi edeko beti mugidu gurean. Bai, proiektu honek erakusten dauena da, hori, azpian edo medio handietan agertzen ez badira ere, badagoela pilo bat kolektibo, pilo bat musika talde, eta inkluso batu garenak gauza potolo bat egiteko. Igual errege mugimenduan edo Euskal Herrian inoiz ez da olako bildumarik egin. Bai, eta modu batez harremanak bai sendotutea gehiago, eta errege eta eska komunidade hori bateratu bat izatea eta sendua. Nik uste kolektiboen garrantzia aipatu behar dela disko eta proiektu honetan, porque beraien barik disko honek bezauen aukingo irtera. Alde batetik bai ekonomikoki eta beste aldetik bai bizualki bai. Kolektiboak pintzaten dutenak, zer eramango dute bera pintzatetan, solako disko bat. Eta modu baten gabiz Euskal Herriko taldeak bultzatuten, Euskarazko erregia bultzatuten, eta bertako hau bultzatuten. 1000 kopia atera dugu, 1000 kopia honi dauz Euskal Herri mailan banatuta, eta egiazkiz kasi agortuta, badaude kolektibo batzuk badituztela oraindik salgai, zabaldu dala nahiko Euskal Herri mailan eta da argazki oso polit bat.
Ikusi beharko dugu, 10 urte barru beste argazkitxo bat egiten badugu, zer nolako osasuna daukan mugimendu honek, baina seguru nago, hau bada hasiera, gutxi gora bera, pues elangoa izango dan garapena, ez? Eta esan duzuen, zertaz ari dago? Musika zuzenean saio marabillosoan, berreskuratutako talde, ezagit, doinuetan erreparatu duzue? Konturatzen ari zate retroa berriz ere, Edoi Etxarte ere elkarrizketatu berri dugu, baina konturatu zate retroa gaurkotuta euskal berpizkunde baten atarian edo murgiltze fasean gaudela? Hau, Enrique Maiak usaindu du. Iruin herrian ze gertatzen ari da? Izan ere, rege eta jarrai, eta ze pasatzen da jagoikoa eta rege zarrarekin? Zanari, ezkereta eskuin, ibeta aizina! Argi ze honek engantzatzen du, eta hau entzun eta entzun, ea zenbat ordutan, hemen bueltaka izango duzuen, iruditu zait matxin bertsolariare ikusi dudala hemen reggae tropikala edo badauka reggae estilo konkretu bat, orain etorreko zait burura, ea? Ez pentsa, bertsioak ugari dituzte, Iesa Zidei balitz, Maitia Iaiz ene besamoza, gehiago entzun nahi dugu mesedez. Ikusten dituzu ez, ikusten dituzu antzematen da euskal zibilizazioaren arrastoa ez da? Ikusten duzue? Zarete jabetu? Aber gehiago pixka bat mesedez. Nahi duzu esatea. Ni esan da halako gauzak berreskuratzen ikusita, ez dakitu hartu zareten, baina Chill Mafiako hauts baten entzuten da hortik. Eta horrek zer esan nahi du? Provokatzaile hutsak izateaz gainera musikari onak datozela eta belaunaldi ederra datorrela. Ez dakit oraindik ere zatiren bat gehiago baute dugun eskaintzeko. Bueno, saltoka, galdetuko dute realizazioko bideoklip osoa jan aldugu, bai, baina nahi baduzue badakizue YouTubeen sartu eta gomendio bat, jagoikoa eta reggae ezarraren atala ikusi dugu musika zuzenean saioan izan genituela, eta hau berriz, reggaearekin lotuta, baina honez beste izenekin nahastu banaiz ere, YouTubeen ikusgai dituzue, esan da bezala, jagoikoa eta reggae ezarra taldekoen aurreneko bideoklipa. Zergatik ekarri dizuegu, baipatu dizuegu bezalaxe, honezkero euskara besti dezente berreskuratzen ari dira. Gogoratzen duzue Chill Mafiakoak Xaberleterekin nola sartzen ziren, sartu bakarrik ez, orain behira zen olako berreskurapena. Bueno, sartu YouTubeen, eta Euskal Hemeroteka gaurkotuan, hasi igerian, hau hasi besterik ez baita egin. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Kaixo doi.
Kaixo, zemuz. Oso ongi, Kostata baino mentxe gaude, edoi. Porque zu topera, batez ere, sortaldekoak proiektuarekin, udazkenean argitaratu zenuen, Zusa argitaletxaren eskutik, gai eta erreferentzia askoren artean gerra, heriotza, memoria, egunerokoa agertzen dira, edo beto esan da igual, eguneroko gerrak, eguneroko memoriak, eguneroko heriotzak. Bai. Nik irakurri dut, mentxe daukat. Bai. Bai. Portada pasaba da, oso polita da. Ni bainokala buruan Amona gertuko zen argazkiren bat erabiltzea. Hasieran ez nekien horrekin kolas bat egin behar genuen, zuzenean argazki bat izan behar zen, eta jokatu nahi izan genuen horrekin, ez? Memoriak sarritan egiten duen horrekin dela errealitatea osatu, errealitatea ahaztu, errealitatea berrinterpretatu, ez? Eta, argazki horrek bazituen elementu indartsu bat baino gehiago, adibidez, Amona agertzen zela, Amona irribarrez agertzen zela, gerra aurreko argazki bat zela, baina beste batzuk ez genekizkien, eta eman diote genekizkien gauzak bezain besteko balioa, eta da esaterako orain toki horretan arrasateko hilerria dagola, hilerri berria, eta hor dagoela lurperatuta beste Amona, horrela itxi ziren gauza asko aldi berean. Hauzea argazkia edo kepatu duna. Poema liburuak argitaratzea bihurtu da bizitzako gauza importante bat, ez? Orduan, liburu honetarako nik ikusi nituen dozena bat idazle, baina funtsean 4 gustatzen zitzaizkidanak, Emily Dickinsonen hasi, Edna Vincent St. Millay, eta gaur eguneraino iristen, Liz Gluck eta Sharon Olds, ikustean nola kontatzen dutena, ez? Orduan, 4 ahots hauek aritzen dira oso estetika soiletatik, denetan naturak badu toki bat, natura gainera oso personari lotua bezala, gertukoa, baina gero denek lantzen dituzte beren intimidadeko gaiak. Hori guzti hori kontuan hartuta, nik ikusi nuen horrek guztiak zeukala genesiarekin lotura, jaiotzarekin, eta norberaren eratzearekin, ez? Liburu honek balio izan du, guazen haurtzaroa aztertzera. Eta guazen saiatzera nirea aztertzen, zertxoa aitarena, zertxoa Amonarena, zertxoa aitonarena, eta horrelako marko batetik eraikitzea liburuko poema. Nik beti egin nituen, bereziki azken urteetan, bideoklipak. Hori neukan buruan batetik, ez? Eta gero neukan buruan ere bai, egitea aldi berean liburuaren lanketa eta ikusentzunezkoena. Orduan, goazen horrekin jolastera, ez? Eta orduan adibidez, bainuela liburua baino hilabete bat lehenago, edo 15 egun lehenago, egon behar zela ikusentzunezkoen piezetako bat, ez? Preludio bat izan zedia ikusentzunezkoa. Aldi berean saiatu naiz, pieza horietako batzuk, alik eta autonomia handiena izatea. Esan edut, ez izateen beste batzutan egiten den bezala book trailer bat, baizik eta albazen funtzionaz ezala bakarrik, ez? Eta jokatzea, ez dakit, akustikaren, gustatzen dizkidan gauza horien artean, alik eta uniberso zabalenenarekin, ez? Popa bestitik, 3 minutu baino gutxiago doan horretatik, kasi soinu paisaira, ez? Eta orduan, egotea pieza batzuk 3 minutukoak, eta beste batzuk ezakitzen batekoak, ez? Orduan, hori izan da, ez? Azkenan, izan da, testu batzuk eta munduari buruzko ikuspegi batzuk zabaltzeko aukera bat, ez? Gero gainera, nik erabaki nuen, preludio horretako letra izango zela letra bat liburuan poemarik ez zuena. Normalki Susan, azken horrian, beti jartzen du liburuko poemaren bat, edo poema pasarteren bat, nik erabaki nuen egitea letra bat, baina letra horretako ez ere izatea nirea, baizik eta izatea liburuan sartutako beste naipua. Orduan, bada gauza bat, azaltzen baldin baduzu badirudiela oso ideologikoa, oso politikoa eta bada, baina gero baduka emaitza artistiko bat bakarrik bere burua defendatzen duena, ez? Prest? Bai. Zein da aquellan gustoko zuen soinua edo hotza? Gutxien garbigailua Ez bakarrik gero jaso behar delako, Esan dut,
Baitu, garbigailua bukaera iristen denean, mentza gurea, iristen da bukaerara, eta baituzu segundu batzuk korrika baldin bazoaz, eta zeroa jartzen duzu, ez du egiten. Pitido moko bat? Bale. Bai, hori da. Zein da gehien gustoko zen usaina? Ezaki zergatik usainak esan eta zeituen sukaldera joaten. Gorputzeko usaina asko gustatzen. Ezki, janaria gratinatzen denean, ez? Gazta, horiek asko gustatzen. Ezki... Zein da gehien gustoko zen ehundura? Zaiak, Oso zaiak. Begira, alabak badauka beroki bat, etxeko klabean deitzen diogula Rosabiaren berokia. Oso leuna da, eta bera, hori asko gustatzen dit, eta badugu manta bat ere gutxi gora bera oso sintetikoa da, baina horrela, leuna dena eta asko gustatzen. Zein da gehien gustoko zen zaporea? Kafea. Zure krasen bat aitortuko zeniake? Aki zer den krasa, ez? Bai. Niretzako adibidez Rosalia bada crash bat, baina aukera izan genuen berarekin egoteko. Niretzat hori bai dela, ez dute esango baldintza bat deni, baina bai, naiz eta azken aldean gutxi. Bilbora datorrela eta sarrera, Rosalia Bilbora datorrela eta sarrera 100 eurotan dagoela. Ja, ikusi nuen, ez nintzen ez da saiatu. Balduzu ez izenik, edoi? Jende askok esaten du gaizki nire izena. Bai. Osa, ni naiz Odei, Eloi, behin incluso Miguel, bai. Ez izenik ez, baina batzutan Odei deitzen dizutela. Eta mal. Sekretunun bat aitortzerik bai? Claro, zer da sekretu bat. Da, bestek ez dakitena, zuk oraindik esan ez ditu. Hori da. Begira, igual ez dut inoiz esan. 3 hilabetetako dieta bat egin dut. Kontatzen. Bai, Bai. Begira, esplikazioa oso erresa da. Ni naiz azukrearen fanatiko bat, eta gabonetan lagun batekin hitz egiten eta azukrea gora, azukrea bera, egin dut dieta bat, ez zela bakarrik ez. Osea, egon naiz 3 hilabete azukrerik jangabe, baina gainera ia karbohidratori jangabe, ze karbohidratoak segituan bihurtzen dira azukre. Bai. Eta ostras, izan da kriston esperientzia, eta lagun honek berak esaten zidan bezala, izan da sexua eta gero nire gorputza ezagutzeko modu bat. Egia eduki dudala privilegioa, ez dudala egin behar izan dieta hau osasun arazo batengatik, nire gorputzarekin ongi sentitzen ez nintzelako, ez horrelako ezarrengatik, ez? Esan dut, askatasun handiz egin dudala, eta eten dut nahi izan dudanean, eta hori dut, ez? Baina bai, ezagutu dut nire gorputza, ezagutu dute zer den pisua galtzea, pisua hartzea. Hortxe, Edoiren mezua, bai? Eta animatzen daituztegu frogatzera dieta. Zure amets egingarriren bat, Edoi? Amets egingarria, galdera zaiak egite dituzu. Bai. Claro, eske egingarria baldin bada ametsa da, ez? Hori da pixkat... Hor nagoakoa. Zerrak nik liburu gehiago bukatzea. Hasi asko, baina bukatu ez da inbestera. Zein da azken urtean gehien entzun duzun kanta eta zer iradokitzen dizun? Egun dira hor gozen erdi bat, ez da. Azken hilabete asteetan Sakura, seguro, Rosaliarena, Broken Brothersen kategoria ere bai, aurreko zikloan, Zetanganaren diskoa ere bai. Esan dut ez naiz bat originala nire hitetan oso mainstream naiz. Bai. Hori zen, plazer handia izan da, merezi du, Bai, ezakitzen bat hilabete itxoiten eta lortu dugu. Zaindu eta kafera arte, bale? Hori da. Bale, ba. Arte. Eskerrik. Agura. Bai, aio, doi. Nik esango banu, telefono. Zeona. Kasi aldizan dut, igual itxengo dugu, kontutxo. Hostia, betiko telefonen doinua. Espaldian entzun gabe. Zeona. Ez dakit azte egiteratik posiblean, eta ez dakit gertu daukazun bibolina. Oparituko zenidake momentutxu bat bibolinakin. Ez ezkoa ere, kasu izatea, Bai. Munduaren zatu bedela ez. Bai. Vale.
Flor de Sakura, flor de... No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Ikuskizunak eta zinema. Horretan da aditua Hortzia Kosta. Oso gaztetik hasi zen gimnasia munduan. Cecili Ugarteren gidaritzapean 15 urtez egon zen estatuko txapelketetan parte hartzen eta irabazten. Hala ere, lesio bat izan eta gero, bere pasioa utzi behar izan zuen eta gaur bere ogibidea denaren lehenengo pausuak ematen hasi zen. Nire lehen mundialaren aurretik apurtu nuen nire belaunak eta hor gelditu zen nire kirolaren abentura. Egon nintzen urte bat pentsatzen zer egingo dut orain, zeren egon nintzen 8 ordu egunero entrenatzen, olimpiadetan egoteko eta aldatu behar nuen nire ilusioa. Eta aurkitu nuen ikuskizunak eta zinema. Joan nintzen Las Vegasera eta hor egin nuen Cirque du Soleilekin castinga pasatu nuen eta hor hasi nintzen pizka bat ikuskizunaren munduan. Las Vegas bezalako hiri batean bizita laster konturatu zen zer zen benetan egin nahi zuena. Cirque du Soleil egon nintzen 5 urte eta nengoen bizitzen Las Vegasen eta konturatu nintzen hiri hori ez zen niretzat. Etortzerakoan hasi nintzen lehenengo ikuskizunak egiten eta batean nire kidea etorri zen, proposatu zidan zerbait egitea leku honetan. Eta, ailegatzerakoan ikusi nuen oso klaro. 180 ikasle eta 7 irakasle ditu zuzentzen duen Gasteizko Txiribuelta Zirku Eskolak, eta bertan bere ilusioa eta pasioa ikasleei helaraztea du xede bezala. Niretzako ere bai da ikustea hemen Gasteizen nola sartzen da zirko mundu hau hirian. Zuk ilusio bat badaukazu edo zerbait espresatu nahi baduzu, aurrera egitea. Neurtu behar duzu non zauden. Hemen ezin dut egin ikuskizun bat 50 artistekin, eszenatokia super handia, garestia, zeren publikoa txikia izango da. Ikuskizunen munduak dituen mugak zeintzuk diren ezagututa, Hortzik zirku ikuskizunen etorkizuna positiboa dela antzematen du. Izan ere, aukerak badaudela onartzen du, beti ere oinak lurrean izan da. Gasteizen momentuz motz gaude, baina Bilbon leku gehiago daude eta hasi dira masterclass egiten eta hau hasi da, umeak hasi dira, batzuk jarraitzen dute eta horiek bultzatuko dute dena. Arabako Errioxako ikastetxe publikoek egiten duten lana, han Euskal Herriko izkina batean daude, baina oso importanteak dira bertako ikaslei kalitatezko euskarazko irakaskuntza eskaintzeko eta hori balorean ipinen nahi genuen, eta gero, abeziarekin ere, bai pixkat esan nahi genuen eskola publikoak bermatu behar diela ikasle guztiei, bizitzan nahi dutena izateko eskubide hori, orduan pixka bat ideia horiek azpimarratuko nituzke. Nik ez dakiko indik handitan, zela ineten izan, baina ikusiko nuke guztautik Euskal Herria
Kalitate daku eredu honekin Bumbap erantzun autosuperazioa modua sanazioa helburua Ta bisortzea nazioan Gure interakzioa aro globalean Virtual handatzen bilatzen gean Handia espazioa barruko alean Ideia sustatzen munduko sarean Zabaltzea aro globalean Virtual handatzen bilatzen gean Handia espazioa barruko alean Musika sustatzen munduko sarean Nik ez dakitu handika hunditan, zen aideten izan, baino baino nitzen txikitan, ezin aztu zerritan sortu nitzen klase baten, mundu oso batez aldakabitzen, ei. Ez pasartzen jarri baldintzak, hitzak baino gehiago esateu ekintzak, denona da jakintzak, guzti eda guztintzat, gaurko umek bihar aukera denak izan ditzan. Batzu jutei eskola goitik bera, jantzita pelota, edo futbol kamiseta bizkarren naikari, ez batata ez beste ez da horren beharrik, ezkuntzak ezin dutziume bakar batatzen bakarrik, liarko erizain baserritar kazetari, rapero fisikalari, eneko aspe marikuri, Yuri Gagarin, biharko Laize, biharko Juancho, biharko Fani. Nik ez dakitu indika hondikan, zen aideten izan, baino ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hey, nik ez dakitu indika hondikan, zen aideten izan,